Urduña Hiria erakusketa guneko ateak ireki zituzten asteazkenean. Orain dela 10 hilabete gutxi gora bera, hasi ginen, bueno, komentatzen, zeren Txetxu bilduma izugarria dauka, y bueno, metía presión porque quería sacarla de casa, de debajo de la cama, como él dice, y exponerla para el beneficio de todos los orduñeses, y es que Orduña se merecía algo así como este espacio, incluso más, pero por lo menos este hemos hecho. Auzolanean atondu dute espazioa, Urduñako gremioei zein hiriko beste hainbat gairi buruzko bilduma eta informazioak bildu dituzte. Lo que intentamos es que sea, ante todo, pues un museo que recoja los gremios que tuvo Orduña en la antigüedad, no muy lejana, pero bueno, por lo menos de hace 100 años o 150 años, que corresponden a zapatería, a lo que sería carpintería, ebanistería, sillería. Zapatagintzari lotutako areto bat ere prestatu dute. En el museo se refleja más bien la zapatería que se dio en el siglo XX. En el siglo XX, concretamente en la familia nuestra, posiblemente durante 6 generaciones se dedicó al calzado. Asteburutan egongo da erakusketa gunea ikusteko aukera. Prestatuko ditugun bisitak izango dira aurrez, hitzordu bidezko bisitak, egingo ditugu asteburuetan zehar, ostiral arratsaldetan, larunbat goiz eta arratsaldetan eta igande goizetan. Eta izango dira gutxi gora bera ordu bat erdiko bisitak, gutxi gora bera. Hasieran izango dugu voluntarioen laguntza, gainera interesgarria izango da haien baita haien ikuspuntua ikustea baita, eta haiek baitute istorioa, eta azkenean, nik uste dut esposizio honen bihotza haien eskuetan dagoela baita, gu bakarrik gara, transmititzen duguna ahal dugun heinean. Etorri daiteke edonork, bai umeek, badaude gauza interesgarriak edonork, ikusiko du zeo zer interesgarri hemen.